Egunon, irailaren 21 zapatu, horratik goizez. Eta freskotxu, gaubien, 3 litro bota deuz, zeko zandirik, baina, zeu zer bentzet. Eta oine, neko giro aro sanoa dau. Ikusko du gero, ia segetatzen da, eurizek dauz iragarrite, eta bihar diez. Apure ikusten da, busti deuela, baina 3 litro ez dako zandirik. Bueno, ez da ikusten movimentu handirik, baina, zeu zer bai, eta gu ederra berriz, bai, politia. Kostau da, baina hemen dau bigarrena. Bariek izte mozko bintze, eta bure janda dau, baina dau beste txikitxu bet. Zai, horrek nizu bat bariek jango dugu horixe. Baina gaur, ez dau, hori bai, panterina dauz, jangarrizak izango balitik ez, eundaka. Gaur gure hotzaratzuek oso ikuspegi eskasa erakusten dut. Boletuz pare bat, eulizak, eta rusula batzuk, eta miskalo pare bat, eta saltza peratzeko batzuk. Hau da dauena, eta izan, gaur kontan hartute, gaur dala aztekoa udago izena, igez eta aurreko urteetan, sinatuko gainun, horan egotie, ez? Iraian 21. Asko da izango, baina ikusiko dugu zenbat bizatzen duen. Gauza da nagorkoz. Egun batzuk obiek diez, utzatu eskasauak, gaurkoa, ia bizer segetatzen den, ez aurrengo gunetan. Ia eurize dakarren, hori joiten duen, da ia joten duen zera, ez? Beste praktiko batzuk badauz, baina zera boletuzak ezain beste. Venga, ondo izan.